hasieran igual ez negin ez da zertan, de hecho, ba, ikaskunek bializian korreoz ba, ikusi zula anuntzioa, eta bueno, apuntatu nintzen bializ pentsatu gabe, ba, bueno, ezakit, ja, transmedia horrekin pixkatera kartzen egin du, jakin gabere ez zertan, eta, bueno, oza, hori, etorren nintzenean, gaina tailerrera ezin izan un etorri, eta orduan aterrizatu nola pixkat, ideia handirik euki gabe, baino, igual iruditu zaite, hasieratikan oso talde irikia izan da, oso dinamikoa dela iruditu zait. Mundu guztiak bere ideiak edo bota ditu, eta pixkat, ja, hasieratikan igual proiektua pixka sobredimensionatu zen, baino inungo mugari gabe mundu guztiak bere ideia bota ditu, da azkenean oso talde lan handia izan dela iruditu zait, eta denen artean jungala pixkat egitu datzen.